Bueno, ongi goaz edo gaizki goaz euskararekin. Euskara nola doa, nola. Galdera hori planteatu denuen, itzaldi ziklo hau ematenari emateko proposamena egitzi datenean. Eta hori ikasiko, ez da zaila dut ikasi. Nik eskatu gorizueke, besoa etxata bakarrik, ez da izkenea, fijatuko nor zer erantzuten duen. Zuetako nor uste du euskara ongi doala. Nor uste du erdipurdi, eta nor uste du gaizki. Bai, hori itzaldi askotan egiten dudan galdera da hasierarako. Gustatzen zaik jendearen, bueno, jendearen kalentura neurtzea hasieratik. Nor uste du euskara ongi doala. Hantxe eskua bildurik gabe, eh? Ato beste, bai. Nor uste du erdipurdi doala. Eta nork uste du gaizki gora. Beste pare bat. Iru, hau. Normalean galdera hau egiten dudanean eta egiten dudan tokia egiten dudala, beti irabazte dute esokoa zutatu ezkero, eh? Erti politiko egin irabazte dute. Bueno, normala da, eh? Ulertzekoa da, erantzuna hori izatea. Ulertzekoa da baita ere, batzuk ondo doala esatea eta beste gaizki. Baina normalean torrontzoko egira bazten dute galdera hori indakoan. Nik datu batzuk emango izkizuet, nik uste datuak direla eta datuak diren aldetik, ba, bueno, nahiko finkoak. Ba, euskara gero eta jende gehiagok daki. Bi, gero eta lurralde gehiagotan egiten da. Eta hiru, gero eta gai gehiagori buruz. Euskaraz idazteko edo hitz egiteko gai da. Hiru datu horiek objektiboak dira uste dut eta bueno, gero da jende gehiago daki euskaraz, gero eta lurralde gehiagotan egiten da eta gero eta gai gehiagori buruz euskaraz egiteko gai gara, bai? Nik uste dut hiru datu horiek objektiboak direla eta, jode, bere hortan aurkeztuko gainu kontuak LOG dudari, ba, euskara ongi joala ezteko. Bai? Gero, atzen da, bat horretako bakoitza daukala baina bat, eta baina hori, ba, bueno, nahikoa gogorra gertatzen dela, ezta? Gero, eta jende gehiago daki euskaraz, baina ezagutzaren bekorea, ba, nahiko nabarmena baldin bada, beti gora, erabilpenarena ez da neurri berean. Hain gorakoa. Ezagutzarena beti gora dikoa, bai, gertatzen dira gehiago daki euskaraz. Baina erabili ez da erabiltzen gehiago ezagutzen den neurri berean. Beraz, beti gorakoa ez da hain gorako eta horakoa bakarri da. Tarte hau esplikatzen koste egiten zaigu. Zergatik gero eta jende gehiago daki euskaraz eta zergatik ez da neurri berean gehiago erabiltzen. Horko erreten hori, ba, inesplikable samarra zaigu. Edo esplikagarria, baina ikusi beharko dugu zertan batzen. Bai, hori da lehenengo puntuaren baina. Bigarrenaren baina da gero eta lurralde gehiagotan egiten dela. Hori da, gaur egun euskaraz egiten da Zumaia, baina Balmasedan ere bai. Langraitzen ere bai, eta baita zutenan ere Donapaleu, eta Iparraldeko gertari eta Egoaldeko gertari. Aldi berean. Ez dakit historian zehar, noiz bai, ez egin ikei importan edat egin esan. Ez dakit noiz bai, lurralde edadua hori aldi berean izan duen euskarak bai eta ez. Baina bai, guzti horietan eta aldi berean egiten da gaur egun. Baina, toki batzutan oso gutxi. Ben, eta hori da baina.
horietako askotan oso gutxi egiten da. Esan beharko dugu momentu honetan, Fernandoren egia dirudien zerbait, baina esan beharreko da. Eta euskara lege babes hutsarekin ez dikoala inora, baina lege babesa ez daukan tokietan egoera askoz ere okerragoa dela. Nafarroan eta iparraldean bat dira. Bai, beraz, bigarren puntu honek ere badu bere baina hori. Handi berean eta lurralde askotan egiten da, baina lurralde askotan gutxi. Eta hirugarren dara, gero eta gai gehiagori buruz euskaraz gai egiteko. Euskaraz egiteko gai gara, bai, hala bat. Gaur egun, edozein kirol retransmisio euskaraz egiten da natural. Gaur egun fisika kuantikoa euskaraz eman eta euskaraz hartu liteke, berdin biologia edo berdin, katekesi. Gero eta gai gehiagori buruz egiteko gai gara. Baina honek ere badu baina bat. Bada, gai batzutan irabazi duguna, bestetan galdu egin dugula. Beti egin klubera jartzen dut, baina uste dut, errea badela. Gu une ginela ikaskolako ginen, eta atzeko ezurduroaren euskarri honi, horrek dauzten nahi, bertebrak deitzen egin. Artean etzen porno hitza erabiltzen eta animali ornodunak eta etzen erabiltzen artean. Bara, hauei bertebrak deitzen egin. Gaur egun, edo zein dugu daki, ikastoletan edo de ereduen, atzeko ezkurtu jaunen koskei pornoak deitzen zaien. Bale? Baina, gu ikastolan naiz bertebrak hitza erabili. Elkarrekin haserretzen ginenean, lagunari mehatxu euskaraz egiten ginen. Kapaz ginen, etxetik ala jaso genuelako, ondokoari esateko, itzuli pitamorro egin borraboma, bestela bidatela paetak emango ik. Hori, etxean ikasi trakozako eta, aita oma benetan asagotzen zenean, edo asarre panta hundiek egin nahi zituenean, mehatxu hori zen bigarrena paetak emango ik. Eta hor duia, frenatzen ikasten zenuen, ikusten zenuen. Pum, matraileko eta paretean remotea, ez da? Orduan, gu ikastoran amabi urtekin, pornoak esaten ez genekien, baina nagunak kitaborroiak entzen zigunean, mehatxua euskaraz egiten bai. Egoera itzuli bat, itzuli urdikatu egin da horretan. Gaur egun, fume guztien dakite ez dakitzen bat porno dauzkagula eta atxe da naman edo ez ere bai. Eta inork ez daki euskaraz mehatxu egiten. Kaltera da hizkuntza zertarako da. Pornoak deskribatzeko edo norbait mehatxatu nahi duzunean ongi mehatxatzeko. Galdu egin dira gauza batzuk, nahiz eta asko irabazin diren esan gaitasunean ere. Horik ikia pola bezeren guaztean maurako hori izan zen. Jartzen zuen egin blue esan uratxu bat zen. Ez dakit nuru ikastola da soketakora edo azaldu zen bere itzaldi bat ematea. Eta garaia baino lehena hau iritsi, eta hola aslekuan antzegoen gaztetxoi begira. Eta bi gaztetxo ari guen ziren elkarrekin benetan asarratuta elkarri barruak. Kezu, filipoia, ez da da, nahoste gero aparte dela kara, bekau los dagoelas de tus muertos. Eta bate beste ari izan zegoen, la de euskera, la mene de euskera. Reakzionatu zuen, eta esan zuen, tontola piko. Eta tontola piko baldin bat. Eta bat alguna hostia que toa partir la kararen, ordezkoa. Normala iruditzen zait, ama iru, ama lau, ama bost urteko, gazte horrek, gazte lanila da jotze. Esan beharko dugu, hau horrela baldin bada, eta ezagutzaren maila hainbeste egin badu gora eta desente egin du. Eta erabilpenarenak ez hainbeste, ez da beste egin. Tarte
hau esplikatzerakoan lehenengotik behintzat onartu beharko dugula gure belaunaldiak zerbait egin duela ondo, bestela ez ziren tapuriek emango, eta zerbait egin duela gaizki, bestela eliratekelako baina horiek emango. Ezin dugu, eta ez bidezkoa eta ez inteligentea iruditzen, ezin dugu pentsatu edo, ezin dugu esan, ez konengo gazte hauek, norako ari, karrotete batzuk, eh? Eman dugu euskera, eskura, eta palakitzen ez dut erabiltzen. Zerbaiteak izango da, ez da. Ningaina ez daukatelako, segurazki, aski zorrotz, euskeraz, adierazen dituzten pentsamentu eta sentimentu guztiak adierazten. Eta igual, hortik utzegin dugu. Gertatzen dena da, oso konponbide zaineko kontua dela. Horke, jergak eta elkarren arteko hizkuntza talde txikikakoak eta horiek sortu egin behar dute. Ezin ditu autoritateak ezarri. Hain zuzen ere, sortzen baitira autoritate motaren bati ies egiteko. Ezin du euskaltzaindiak esan, haber, gazte jarga behar duzu eta ahi bat erre. Edo ezin du irakasleagoak esan, gazteek jarga behar duzu eta ahi bat erre, edo gurasuek. Ezin du. Hori beraien arteko zerbait da, eta horregatik da hain konpon zaina. Eta hori sortzen zen bitartean, ez dute mingaina aski zorrotza izango euskeraz. Eta mingaina aski zorrotza ez duten bitartean, zorrotzago bat duten beste izkuntza bat izarako beste izkuntza. Bueno, egoera hau da, gero, pare bat konsiderazio, pare bat konsiderazio egoera hori buruz eta gure uste buruz, bande neurea. Ni konturatu naiz oso neurgaino txarra naizela hizkuntzekiko, baina, nola telebiztan ertetan egin zen bat zuten da bat jendeak ezagutu ditero. Eta hor duen, dakiten guztien niri euskeraz egiten diat. Hor duen, oso neukain ditxarra nahiz. Nigatik baliz, nire bizponitzake euriko larunak amarrean euskeraz. Gertatzen zaitu da, hogin eroste erten, igande goiz batian zarautzen, eta urrutira ikusi, aita bat eta meko eskor bat, Iker, egon betar los pizero, los pocos izan nahaz, eta burua etxata, ni ikusita zan, Iker, esartu hankak, butzuzun lotan, eta hori komisario linguistiko, konpleko esartzen zaitu, ez da? Bueno, bat hori, ni neurkaino txarra ez. Eta bi, ba, zarauztarrak edo zumaiarrak ere, ez gira oso neurkaino bona, Euskal Herri osora begira. Egin uste dut, bai zarautzen da, bai zumaian, euskeran daukan egoera nahikoa ona dela beste zonalde asko eta asko egin koparatuz. Horren gure bibentziek eta gure uste ez dute balio Euskal Herri osora estrapolatzeko. Hara da gauza hori argitu ginen egun behitzen. Guain, egila da baitane, eta hemen nire edadeko jende ikustuten, eta bako beste fiskal parin zuago ere bai, eta egila da, euskara gaur egun hegemonikoa den tokietan, nola bai deitzeko, hegemoniko, zarautzen, zumaian kasu, ondo doa, handa horretik. Gu umea ginala, nik uste dut, zarautzen, o gaztetxoa ginala, eta nera ginala ere bai, zarautzen ikastolako ebakarrik egiten gendu euskara. Eta saliekoek, eta antonianokoek, eta riko eskolakoek, eta ez zuten apenas euskeraz egiten. Edo gugolantak edan erderaz egiten zela beti. Edo borera da joan dakoan, kurbosetara erderaz zela izkuntza nagusia. Hoen belarria jartzen duzu zarozko partietan, eta ikastetxe erzeretan eta bat, eta hori jende askoz gehiago egiten du euskeraz. Eta gure adinekoek ere, amaren urtekin egiten ez zuten horrein egiten dut. Alde horretatik, hegemoniko izateak, abantaina hundia da gautza. Elur bola bezala da, gehiago zeanean, berbota eta gota gehiago egin. Hoek, hegemonikoa bezala eta kontrakoa gertatzen dago, ez du kontrakoa. Bueno, izkuntza kontuak ez dira izatean kasualitatea.
izaten kasualitatea da, nola eragin hizkuntzan. Ba, bueno, pertsonaren bizia geurea, hartzen baldin badugu, gutxi gehiago, denotan. Aterako ditugu, alor batzuk, gure bizimodua osatzen dutena. Familia, kalea, aizitartea, deitu nahi duzuen bezala, biak hartu kontutan, eskola, hasieratik bukaera joko prozesuan sartuta, lantegia, hedabideak, eta nire duzu orain teknologia berriak ere bai sartu. Nik uste dut, alor hauek kontutan hartu ezkero, guztion, bizitza, hor, mugitzen dela, ezta, familia, kalea, aizitartea, eskola, eta gero, lantegi, eta gutxiro, eta edabideak, eta teknologia berriak ere, gaur egun badut ere, ba, bizitzetan, ez da esan gaur dit, ez da. Alor horiek hartzen baldin baitugu, hizkuntzetan eragiteko politikaren arloan ari nahi zen. Hau, ez da bat ere rexen. Familiak gero eta askotariko dira Euskal Herriak. Gero eta desberdin jauak bat bestearekiko. Anitzak. Garai batean, hizkuntza transmititzen errexea zen bezala, gaur egun transmititzen da, baina ez hizkuntza bakarra ingo, bi edo hiru. Garai batean, mai inguruan otorduak elkarrekin egitea orikoa zen bezala, gaur egun ez gero hola bizi. Eta apenas transmititzen den hizkuntzarik eta kulturik uspegirik maiaren ertzean, familian, gutxitan. Orduan, familia oso inzidentzi zaineko tokia bihurtu zaigu. Baina, nien ere handi daki. Kau, diferente bizi gara behin. Nien egun menintzala etxean lau belaun aldi bizi ginen. Etxe berean. Etxe berean lau belaun aldi bizi ginen, beraz nik zuka ikasiko ere egiten aita tamari eta aitona monei, Ika anaiari, Berorika gurekin bizi zen birramonari, Berorik egiten egon egin birramon. Eta saiatzen ziren gurasoak erakusten, kartetan egiten duenean puntuan eta ez irabazteko birramonari, oso malaletxean hartzen zela. Eta zazpioi zortzi urtekin, duneak ere ez du ulertzen zergatik utzi urtekin dio. Hane irabazten, baina gero. Bai, bale, eta nik geure ezekasi genuen. Hainbeste belaunaldi transmisioz zehonto ginean, euskera bakarri zehonto ginean, zertan euskalduan ziren, ikastezu zuka, ikastezu ika, ikastezu berorika. Eta are behir, zarautzen, konturatzen zara gurasoek, zuk zerbait urratzea nahi ez zutenean, erderaz egiten zutela. Konturatu zirenean gazteleraz urratzen zenuela, gara hartako zarautzen, gure amak eta hotel, gran hotelen eta zerbitzari izan ziren eta frantzez pixka bat bazekiten eta amak ere aizpari izabari gure aurrean ulertzea da izpazu frantzez ez egiten zion zerbait. Eta frantzezare zozo ulertzea gendula, ahi ez egiten baina ulertzea gendula, konturatzen zirenean zapa euskera egiten zioten elkarri. Zapa euskera gurean behintzat ti silaba jarrita, silaba bakoitzaren aurretik. Bai, orduan, behira, famili bateko hizkuntz transmisioak ez da egin gabe ikasten zen du hori da. Konturo dugu, zuka, ika, berorika, gazteleraz pixka kabetzen zinean, frantzesez beste pixka, zapa euskera zertzen ere konturatzen zinean, gaur egun ez dago gaurako ikasen, edo askoz gutxiago da. Bai, beraz, familia oso inzidentzi politiko zaileko tokia. Osea, hizkuntza politika eragiteko oso toki zaila da familia.
hori, askotariko direlako gure familiak gaur egun, eta ez ere, hori elizan ikasten zen. Batez ere, nire nora izelako nor zure esartzeko. Kalea eta aizitartea, hori, horiek ere oso eragin zailekoa dira linguistiko egin. Zergatik, ez daukalako zen ikusirik. Aiako kaleak eta zailakoak, edo zailakoak eta agureingoak, eta agureingoak eta tuterakoak. Jendea egiten du nagusi dena. Eta nagusi euskera baldin badak, erote arraixagoa da euskeraz egiten. Eta nagusi dena gaztelera baldin badak, gero eta arraixagoa da gazteleraz egiten, eta gero eta zailagoa euskeraz dakizun horri punta ateratzen. Beraz, kalea eta aizitartea ere ez dira oso toki inzidentzi linguistiko erresekoak, politikak planteatzerakoak. Zaino dira. Aizitartean dago ezagutu du zer gertatzen den. Aizitartean oso normala da, batez ere adin batzuetan, ba, euskara hegemonikoa den tokietan ere gaztelera hartotzea. Aski da, bato bi iotea, ugor aldagera batean, edo arraun elkarte batean, erraldunak edo erderaz egiteko joera dutenak beste guztiak usatzeko. Eta, bueno, zaila. Lantegi eta zer zango du, joe, lantegi eta guaitxeia, lanpostu ez galtzea nahikoa da. Saiatu dira, lantegietan euskara txertatzen, baina zaila iruditzen zait, ba, lantegiaren berezko ideia nagusia produzitzea delako. Eta ze hizkuntzatan produzitzea duzun, nagusiari behintzat, bigarren edo hirugarren mailako kontu iruditzen zaio kasurik gehienetan. Eta horre ere, egia esan, inertziek bai hemen, inertziek eragin handia dutelako. Gaztelera zoitu baldin bazara norbaitekin, euskara zegitera oso nekez, jarriko zara. Eta, bueno, edabidea teknologia berria dauzkagu. Aurrera pauso, asko bat. Baina, aurrera pauso bakarrik ez, askotan arrisku zu ere bai, edabideak. Edabideak orokorrean, eh? Edabideak orokorrean arrisku zu, zergatik? Ba, edabideen helburua beti delako uniformizazioa. Edabideek nahi dute jendeak uler dezan esaten dutena. Hori nahi dutenez, uste dute beti berdin egin behar dituztenak gauzak. Eta, bueno, eta nerabeak eta gazteak horrek txolatu ditu. Gustatu ditu zain. Tomate frito Orlando edo beste marra bat. Tartitzaitik Orlando daki. Tomate frito Orlando da gaztean gehien gustatzen zaion. Amasei dutek. Ez etxean eta beti desberdin egin dako torte hori. Ez da hori? Nik uste dut, gero nire hori, ez da kapo guan, Orduan bazen tomate frito Orlandorik, baina neurtu ezpero gure gazteak eta gure nerabeak tomate frito Orlandoren aldekoak dira, ez etxean propio egin dakoaren aldekoak. Zergatik, tomate frito Orlando beti zamore bera garantizatzen dira. Bai, erabideak hori dira. Beti zabore bera. Oso zaila da, erabideetan ohiko estilotik kanporako zerbait sortzea. Eta ohiko estilotik kanporako zerbait sortzen baldin baduzu, askotan izango zara arrandoa, askotan izango zara horrexegatik bakarrik ere depen estratua, gutxi egizia, ez da? Bueno, teknologia berriak, edabideak, zaila da, hizkuntz politikak hauetan indar
ardezaten, oso zaino. Eskolan, eskolan ez, eskolan, nik uste eskolan erresagoa dela. Erresagoa da, alegia, erresagoa da toki bat, topatzen nun linguistikoki eragin, eta hori da eskola. Zergatik, ba, bi urtetatik hasi, eta 18 arte, edo 22 arte, hor dagoelako. Eta denek pasa behar dutelako hori. Eta orduan eskola bai, eragin liteke, eta nik uste dut eragin dela. Egin da eta asko, horregatik lortu dugu euskeraz orain jende askoz gehiago jakitea. Horregatik lortu dugu tuteran ere norbaiten euskeraz egitea edo enkantatietan. Behar bezala egin den edo ez, hori ez dakit. Behar bezalako erdin horiek eraman duen, ez dakit hori ere. Baina ezagutza, lortu dugu eskola identifikatu zelako, beti hor dagoelako, eta hor bai eragin dezakezula. Bestetan zaila da, eta zaila delako, zaila delako da hain, hain baina duna, lehen hasieran aipatu dugu zerrenda hori ez da. Alare, ba, bueno, ez oso pesimista azaltzeatik datu bat eman behar dut. Tala, adibidez. Laro eta batean, bian, iruen da lauan, Realak eta Atletikek futbol ligak irabazi zituztenean oso ekipo askoak ziren. Bai? Oso euskaldunak. Baina hamaikakotatik ile hil horretzen euskeraz, eh? Ile hil horretzen gai euskeraz erabiloazi erantzuteko. Gaur egun, ba, gaur egun, atzeitu zu talde horiek eta euskeraz eta txukun gehienek egiten dute. Bueno, hasierako batua da, Lota jende gehiago da, iruzketa. Egia da baita ere, erreferentzi horien euskara askotan tomate frito horren dela. Eta bideetan filtrokin pasea, beraz betik alderak berak dira, betik erantzun antzekoak eta hizkuntza antzekoak. Eta horrek erakampen indarrik ez du, baina batu da da, eta erreferentzia da. Askok esan dezake, ba, bueno, euskera bai entzuten da, jende asko daki, baina lehen zeukan bizitasun hori, lehen zeukan kalidade hori galdu egin du. Eta bale, onar kalidade egitzia. Baina, nik esango nuke, zabaldekintza oro, degradazio bat dakarrean. Zabalkuntzak oro degradazio bat dakarrean. Hau da, puntu hau da oso urdina, oso urdin, marinoa esan genezake. Baina zabaltzen baldin badugu, pixka zabaltzen baldin badugu, ezabaltzen da, baina hori zabaltzen baldin badugu, urdin argila geratzen da, baina zabalago. Baina, nik uste dut, edozer gauzak zabaltzean degradazio puntu bat berezkoa duela. Eta alde hortatik ez teula gehiagik ezkatu behar. Alegi, euskera, geratu izan balitzen eretzen garen mendean, eta aizarra zabalen bakarrik, eta aizarra zabalko 20 familiatan, eta 20 familia horiek beren baserriko edo etxeko lanei buruz hitz egiteko hizkuntza izan balitz euskera. Euskera horrek eluke bere kolorearen zibitzik ere galduko. Segiko luke urdin urdin izaten. Baina, baina zein interesatzen zaigu euskera izatea, aizalna zabalen, amat familiatan eta bai betik bai berai buruz hitz egiteko hizkuntza bat. Prinzipioz interesatzen zaiguna da, Euskal Herritar guztiok hitz egiteko moduko hizkuntza bat izatea. Eta orduan, hori, esaten delarik, baina galdu da lehen zegoen bizitasun hori, galdu da leko kastizo izate puntu hori, niretzen diruditzen ez abestutsua, eta ez ezer baizik, eta zabatzen beran einean, normal.
noizbait konturatuko bagenean, elkarrekin izan da, erabakiko bagenu, degradazio hori haundiegia dela, horro erratu beharko genituzken neurriak. Baina bitartian ez. Eta zabalkuntza prozesu hori baduta, hain beste, zera, kontu, gertaliteke, kale arazoa zela, gaur egun, ba, edadetu, persona edadetu batek esateak jode, ez genik orain, hartzen dut berria eta irakurtzen ditut berriako gauzak eta ez ditut ulertzen. Baxa egin idazten zuenean, el diario Boston bai. Gau, baina hor, gezur bat dago, Hor, egi bat dago, eta datu bat, eta zera da. Jode, berrian, igualan direla, Simon Bolivarra Txabezen gan izan duen eraginean idazten artikulu bat, eta pasabrinen azela kinto bilenan noiz eta nuntzen. Bai, eta hor dut, horrek inu garen, puntuaren eta horka zein ikusi. Gero eta kai gehiago ni buruz egiteko kai garen ez, ez dezagula pentsa, euskarak duenek garrua, ez gai horietaz ari dina. Bueno, nik uste, egin ditugun hankasartzeak, no? Desbideratzeetan, eta ez dut uste gaizki ari garenik, ni benetan ez dut uste gaizki ari garenik. Nik uste dut, euskararekin herri honek miragoak egin duela joan den berrogei urtean. Miragoak egin duela. Konturatzen baldin bagara, euskarazko lehenengo kirol retransmisioa osorik uhor partidu batena Gijonen reala kokatu zuenekoa da. Eta horret partidia, hogeita maika edo hogeita hamabi urte. Bai, hogeita hamabi urtean, kirol retransmisio oso bat euskaraz lehenengo aldiz entzutetik gaur egunera, saltoa hau. Saltoa da. Horrek ez du esan nahi, beti begiratu narazti honik, hobekuntzari, edo nun egiten ari garen hankasartzeak eta hori zizatzen. Nik uste dut, bi faktore diala garrantzitsuak euskarak aurrera egin du badu. Eta da, bi faktore hauek, hizkuntzaren, hizkuntzaz kanpokoak, eta hizkuntzaren baitakoa. Eta biak ongi konjugatzen ditugunean, biak ongi konjugatzen ditugunean, baina horiek desagertuko direla. Apurka, Biak ongi konjugatzen ditugunean. Hizkuntzaren kanpoko faktoreaz, hizkuntzaz kanpoko faktoreak zein dira? Eta nik, nik euskera maite dut gure hizkuntza delako, nik euskera maite dut, porque viene desde hace mucho tiempo, yo quiero el euskera porque es el idioma más antiguo de Europa, nik euskera maite dut euskaldunan ari zelako, baina hizkuntzaz kanpoko faktorea dira. Bai? Gaur, astopan, hizkuntzaz kanpoko faktoreak garrantzitsua dira, beti. Baina askotan hortxe bakarri geratzen gara. Hizkuntzaren baitakoak, ze faktore dira hizkuntzaren baitakoak? Hizkuntzaren baitako faktoreak dira, jode, ba, sintaxia, gramatika, leksikoa. Hizkuntzaren baitako faktorea dira, ikaitea, berorika. Hizkuntzaren baitako faktoreak dira, araidazen honek, ze esango dute polita erabiltzen duen asturaren antzekoa. Hizkuntzaren aurko faktoreak hoiek dira. Eta askotan, pentsatzen dugu, hizkuntzaren baitako faktore hoiek landuta bakarrik ere aurrera egingo dugula. Ez egin. Hortan bakarrik oinarrituta, hizkuntzaz kanpoko faktoreetan bakarrik oinarrituta prosegitzen dugu, kilometroak enten asko karderaz egitea. Eta hizkuntzaren baitako faktoretan bakarrik oinarrituta lortzen dugu gure selektibitatea egin behar duen gaztetxoek atxedun hitzen zerrenda ikastea. Eta esan.
turistatzen nahi gireiz. Baina uste dut hala dut. Ez batekin ez daukagura ezer, bestearekin ere ez daukagura ezer, bien bakutetak izan behar duen. Eta orduan bat, tortolapiko bakarren daukan ari ginean, hemendik eman behar zaizkio, hizkuntzaren baitatik eman behar zaizkio arma gehiago erderaren pare izan ditzen. Eta kilometroak egakun erdera zaidan hasi, porque jo alun nio simple lehiago gara ikastola, hemen hizkuntzazkanpoko faktore gehiago eman behar zaizkio, aika eskola gehiago barri baldintza honen eta narroa da, udar euskaltegi gehiago, hoi da. Baina, seguru nago, ezagutzen dezuela, faktore batean oinarritutako jendea, bestean oinarritzen dena, eta biek bat egiten ez duten bitartean, zaila izango zaigu. Zaila izango zaigu, obre egiten. Euskaldunok badaukagu momentuan drama bat. Eta da, drama da, euskaraz jarduteko beharrik ezan. Ez daukagu beharrik euskaraz jarduteko. Jada, ez da euskaldun ere bakarrik. Euskaldun ere bakarrik ez dago. Dengo da, mendikuntan batian, oso edaretu da aitonan bat edo agonan bat, baina bain dara irudu egin urte bai bezala, ja, gaur egun euskaldun ere bakarrik ez dago. Eta euskaldun ere bakarrik ez egoteak, esan nahi du, momentu ero dakigula, gure aurrean dagoenak, gu bezala eske, euskaraz gain beste hizkuntza bat badakin. Edo gaztelera, edo frantzesa, edo inglesa. Horren, joder, si jo mehapeko er, se perfectamente que doi gaztelero. Bai? Bien, tamén sabe que jo lo sé. Horren, euskaz, zergatik egingo dugu beharrik ez badago. Bueno, hor, ezin dut erantzunik eman. Ezin dut esan, joder, baina bai, eta hortan berriz ere nire amonitasuna horri behar badukat, bai, beti lehenengo euskeraz ez da honez hitzen badezu komunikazioa, gaur egun Euskal Herrian sorpresa on asko zen direla. On asko. Eta noiz behin lotxatu ere lotxatu izan nahi zen. Ba, guztioz gaun konplepu ingatik, joan Gasteizko taberna batera eta tabernaria oso, ez dakit, estremiño itxurakoa zelako, un café solo, por favor, eta bai modere gaina guantxea eta eko dira. Hori, pehi gertatzen bat zeizu, ez zeizu pehi du gertatzen. Bai, ez da? Orduan, beharrik ez dakau, eta beharrik ez da gure ilobia alde horretatik. Bakigulako aurrean dagoenak, euskeraz gain beste hizkuntza bat bakigula du dakigula. Baina, beste zer bat dago, oso gutxi ipatzen duguna eta ni kontan egin nahi dute gau alako azpimarra bat, eta da, arrotasuna. Gu gara, bain arte, historian meriturik handiena daukaten euskalduna. Lengo egiten zuten hori zekitelako. Eta beste hizkuntzaren bat baldipazekien ere euskaldunak bere auzokoak etzekien, edo bere urbilekoak. Gu, jakinearen, besteak, badakien, beste hizkuntza bat, gu dakiguna, alare, erabakitzen dugu, askotan, euskaraz egin. Ba, hori da, historian izan den, euskaldunik meritzen garri delako, arrotasun horrek lagundu behar diguke, beharrik eza nola bai gainditzen. Gero, Pablo, gauzak ez dira erraxeak, gaur egun. Gaur egun gauzak ez dira erraxeak, zergatik, ba, bueno, adibidez, edabideen aurrean, ba, ze jarrera hartu behar du pertsona bakoitzak. Imaginatzen duzue, realeko edo atletikoiko euskeraz dakiten jokalariek esatea, nik beti euskeraz egingo dut eta zue jarri azpititulua gaztelera da, hau zuek itzuri.
solai bat, aukten txapelkera nagusia. Tot, esan az, nintenei euskera zeinko diet. Beti euskera zeinko dut, eta zuek jarri bitartekoak. Bueno. Hori gugu ikusiko zen dut etena? Ba. Baina hori bat, ferri xemen dago. Gaztelaniarekiko daukagun distantzia ez da berdina. Eta orduan ba, ale horrexakoa da. Ulertze ez bada ere, ikia ulertzen da. Eta katalane ikaste prozesua ba, laburragoa da euskara ikastearen da, baina. Ez egin gudu iruditzen. Nire hori hori molestatzen ez da, gutxi hori. Gazetu dira, jode, ba, ikusten zu bat eta garbi da. Zutzen bat du, ordena zarek. Egoskortuak gaiek. Bueno, nik nire ez egoskortasunak gara, naiz, uste duena, hizkuntzen nagusitasunak seduzioz irabazten dira, eta ez egoskortasunez. Naiz eta seduzio hortan egoskortasun puntua behar duten. Baina du molestatuen nahi ziten, nola Katalunia, Katalunia ez, ari bat du mazen. Eta ulertze ez pari dut darriz galdetuko dio, eta inbitxiko dara ulertzera, segura eski. Baina? Baina, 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 multzo naturaletan edo sortu beharko da. Bueno, zorrasasun hori garrazko baldin modu eta gara bilerako zer proposatzen dut, zion dela egin dezakegu. Eskola nahi egin zerbait zen, dugu gira testu esparruetan, zaila da? Bai, eskola bai, zerbait egin diteke, ikustu dut, baiet, eskolan egin behar dela. Egia da baita ere, maizu maestrei erori zaila. Lehen gizartearen bizitza azaldu dut bat ze ataldian, ez da? Maizu maestrei gaur egungo mundu honetan eroi zaie dena. Nola hor daude, nola eskola hor daude, instituzio modura, dena eroi zaie. Eta hori, bidea noiz gurutzatu, eziketa, bidea eziketa, maizu maestrek emate dute. Eta gure esan mundu dute. Edo, sexu eziketa, maizu maestrek emate dute. Jode, beti ondian ikusko hiru dute. Edo... Ez abadik, baina izkuntz politikai begira. Garbi dago nik nire izolamitaz, familia nire, eragin, grafikantzuk ezela. Baina, hain bestu bat. Baina, nola egiten da hori, hor dago, gotu, Bueno, nik uste gauzak, gauza ez dena hindu nilu, adegia ba. Ete ben, gaur egun, nire luze badago, adibidez. Bueno, nire luze badoz, kabere jarraitzen dira, gazten artean asko. Hor da bilenak, bueno, beti zerbait ikasten du, beti urtura batzuk hartzen ditu, ikuste gozoriko nahiria da. Eskolatik gehiago gurtzatzen bada, hori, ni beti galdetzen dut. Murtian, amabi urteko mutilaren eskari, eskolak erakutsi behar dio, amenazatzen, insultatzen. Nire ustez dira. Euskal Herrian, amabi urteko eskari mutilari, euskidaz, eskolak erakutsi behar dio, insultatzen. Ba ez dakit, igual bai ez da. Igual da. Baina hortako gurasoek onartu behar lukete eta haiek ez diala kapaz izan transmititzeko eta eskolaren gainetik hori. Baina, algo nire kasilek sartu da hori duzkete asteari nire gozik horretu. Horren buruz ari nahi zela. Butale bat, esperpeko agotako dut jakin da abalera. Baina ber, gure edadeko ikastolekoek, ikastolatakoek, nola ikaste gertu? Bueno, amak maik ortera iriste ginen ian, Martin Txiribitu, eta eskabidatxo, eta nani, eta mani, eta horiek,
jentzi eta gero, ez zegoen euskarazko testu libururi gure garaian. Orduan, egiten gendu da zer, konsulto eta edelbi beste liburu beste ikastetxetakoak erabiltzen zituztenak erabili berdinak, baina irakasleen esplikazioak euskara ziren, eta gure galderak ere bai, azterketak baita ere. Testu liburuak ziren gazteleraz ezinbestean. Jo, igual, oan, irten bide bat orti dago. Argi, gu errekreora erdete ginen euskara zite egin. Oain, joraz ordu erdeten dira eta erdera zite dut. Osa, leksikoan irabazi dugun hitz bat, praktikan galdu ditu. Osa, leksiko ez da egin. Butalea zein da proposamen txorua bat itxorak egin esatea. No? Bueno, zatik ez dugu guain. Estudiatzen, guk derrigorrez eta gabeziagatik estudiatu gendu dezen. Alegia. Testu liburu oro izan da dira gurez. Uginak, eta gero, artezpenak, eta azalpenak, eta galderak, eta azterketak hori dana, uste. Eta testu liburuak gurez. Umiak, errekreunak, eko desaitzen goi euskera ziteko. Eta gaztelera ez du plantatzen testu liburu izan oso ameko iruditzen edako. Baina, honek, fundantarro urtean Euskal Herriak Euskal Testu Gintzan egin den lan ikaragarriaren kritik ez du izan gai, esan dut, butade bala da. Baina, egin ez da egin butade tortu da. Zer bitu bolitzen zuen, Gau, ez que gaur egun, unbetan ikasita, aspergarri da, peinazoa, testu liburua, eskolan bihatzen dieten literatur irakurketa, aspergarri hori dana euskara egin dute. Eta askatzeko desiatzen, igual, gaztelera zipeko. Gero, da, dukantziz behar dute. Erderan batean inglesez, gara eko da dut inglesez, jarri testu liburua eta bizi euskara. Zer, eta hori ikleza ere ikasi buru. Bale, zer eso, este eran dena dik ez hau nola ez da, eta zure zuzule ikusten horren solusioa hori izan dikeno, eta nik etxen hori zirke ez ezu ibiltzen soluzio bat izan zela alegia gure independentzia ditzea, gure estatu propioa. Bai, bueno, baina ez dakit hizkuntzarekiko soluzio hori gitarriko luke. Izan gintezke independiente eta ingles mitzo du. Legez, abitu ezkero, lege, beste lege batzu jarri da, bai. Baina, nik uste dut, planteatzen ari nahi zena eta estadutasunak ez daukatela, bueno, badut ez erikusia, baina ez dala ez, ezin bestekoa eta beste gabe. Hori da, hizkuntzaren kanpoko faktoreetan bakarrik geratzea. Eta hizkuntzaren baitakoak harrapatzea ez baitu du, altare gabeitzea. Eta nire dut horretatik mesfidati xamarra naiz. Hemen, diario asko gazetari bada, hemen isi bar gutxi. Baina berdin zait karakoa baldin bada, hori edo, berdin zait nungoa da. Osa, nik igual, planteatu darko genuke, nik elkarrizketa oro euskera zein moden, diario asko izango, okarari izango, horiekin gaztelera zein nahi dut. Bat, ez zergatik ez da. Gu beha, diario asko beti euskera zazaltzen gehan gixakitu horiek. Eo gara. Ez da, ez da. Nik zuen nian erderaz. Zein, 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 horrek, politikalek egin zein ikusi hori dira, independentzia lortuko dugu euskerari gixakito maila eman da? Ez dugu uste. Hori da, ez da egin. Ez, ondo. Ez horiek, ari dira oso jarriko, ez duke ez dagean Alemanian, derre horrez, ez ez duen dute Alemanian, ez da, Frantzian, Frantzesa, Espainian, Espainola. Hemen, beharrik ezak. Bai, bai, bai. Esan hori arrazoia, hain
ez delako kuplu horrekaren izte, eh? Osa, bai, ez delako kuplu horrekaren izte. Ni, gero, pensatuta izkuntz komunitatea zari naiz, nah? Ni, Euskaldunen izkuntz komunitatea zari naiz, eta gurekin elkar bizitzan dauden izkuntzeekin. Ba, espainola eta frantzesa nagusik lurraldetasunagatik eta egungo indarragatik eta mugagatik eta bar, ingelesa eta bar. Estatus politiko bat lotzen baldin badiogu gure hizkuntz komunitatearen etorkizunaren etorkizunari, bueno, ez dakit zer ertaliteke, ez dakit zer ertaliteke. Kaltera bieritzakela izango, seguro. Baina, iruditzen zait, lehen ere gehiegi daukagula hortik. Alegia, hemen, todo diozek, bere ideologiatik euskararen pitatzen diola loksara bekin. Eta lehkarri dut ejemplo batzuk edabide batzunak, baina orain, adibidez, nor azaldu da ETB bi kendu eta ETB bat bakarrik existitu da dine alde. Zine azaldu da. PP eta UPyD. Bengo ez teko kontu da, eh? Hau, esateu, jode, garezti da EITB kendu, EITB bi, eta geratu da ere EITB bat bakarren. PP eta UPyD, esateu. Zergatik? Ba, bueno, behietzat euskera oso hartzeko gauza badalako, ez die molestatzen hor, esan ditekeenak, baina, bueno, EITB bian, beraien klientela, konbentzitu dezaketan beste iritzi asko dut. Gaur hori dutzen zen, politikatik beti dut, interes batzuk, izkuntz komunitatea zer ikusirik ez daukatea. Ideik ez dakar zer pasako den bert legearekin. Espero dezagun, gaina ez da, espero izateko, espero dezagun, atzera egitea, gaur egun, Espainian dagoen, uolde, karka horrek. Ez hizkuntza kontutan bakarrik ere, gizarte kontutan, politika kontutan, berdintasun kontutan, askatasun kontutan dagoen politikak atzera egin ez badut, eta iztu gara, eta ez da egin. Baina, bueno, konponbidea baitu. Ez dezatela egin du, baina egin zedutena, beste batzuk egin du ezatela, oso ezberdinak izan ditezela, ez da egin. Euskal Herrian, momentu dutan, gure izkuntz komunitate dutan produzio kultural ona daukagula, oso ona, esan gure. Baduzkagu edabide nazional batzuk, nahiz eta politikoki horri ere zenbaiten petkoa jarri nahi izan dio, ez da, hartzen dio. Baina baduzkagu edabide nazional batzuk. Berria, ETV bat, Euskadi Katia, baduztago, edabide nazional batzuk. Eta kultur produzioan berriz, ikuste dut, Euskal literatura, Euskal musika, antzerki berritza, bersolaritza, oso osasun onia daudela. Jende, sortzaile, asko daude Euskal Herrian, baina onian produzitzen ari dena, oso onian izan dut. Nik ezagutzen dira betik. Eta harrigarri egiten zen, eta hori da beste puntu bat, baina hondi bat, harrigarri egiten zait, ze gutxi konsumitzen den, egiten den garen mailarako. Ez da egiten harria zenbat ale saltzen ari den, baina ez ziztadarik gabe bizi ahalizateko aina ez. Eta harriak egiten zen, ni berroak amabi urteik dean noa, nik ikastolako naiz, nire ondoren zenbat etorri dian, gure ondoren zenbat etorri dian, ikastoletako, teheren dutako, zenbat ume izan dako, oain, ila itona, oain, itona nona dian. Eta nik uste, masa kritiko euskaldun hori, oso txikila dela, gure edabideak edo gure kultura produzitzeko
kontsumitzeko garaia. Produzitzen hori diaria. Eta hori ere, hortarako ere bai ez daukadala irten biderik. Hortarako ere bai ez daukadala soluzio hori. Soluzio hori, herria gara oso bai, eta zeu bat atera egon partetxoren bate, eta bat, beste egunkarietan apenaz, Bizi, euskaraz politzen dut gira ez dela, behar dut, zabortzen dut, ez egin informazio dut, zenbatzen dut, hombre, interesa dut gara, guaz ez dut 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 dut. Ba, egia da, baina egia da, euskarazko zerbait, berdintzait, novela bat, egunkari bat, aldizkari bat, musika talde bat, ez da sekula, prinzipioz, erotako bat. Hor teknologia berriak, eta gauza guzti hori esaltzen dira, gaur egungo globalizazioa. oso txikia gara, eta oso zaila gertatzen zaigu, txikitasun horri beste maila bat aurkitzea. Baina ez que nire harri dira txikitasunaren barruan da, Gure komunidadearen barruan ere, iruditzen zait askoz gehiago eta hobeto produzitzen dela konsumitu baina. Gure txikitasunean, Bestela txikiak izatea, ez du asko importa, ez da? Arkaizkan turisti dazten baldin mahu, niri aski zait. Badaki, espainolez edo frantsesez azken bost urteetan idatzi dianak ez diala hobe. Baina berdin zait konpraketa. Zer soluzio, zer... Eta soluzio, bat, hori bat ikustetena da, musikin kaso, euskarien azte bat direna mine, ikera garri usatzen da. Asko egiko tabernan da etzen atik, osea... Ba, nik ez dut entzuten, egin esan, bai, adibidez, hori da, erabide nazional bat, ba, ongi erabiltzen adibidez garen, nire ustez. Gazte asko entzuten dut, bai. Nero ustez tomotik hasita, Entonazioan, ba, gauza asko erakusten dira ez da. Hitz egiten baldin badu oso baku. Berdin da ze esaten nahi gara, ematen du tristeko dut. Eta hitz egiten baldin badu oso agudo, berdin du esatea agona entzitzaigura atzo, ematen du kontentuzkoa zen. Eta Euskadi gaztea bizitak horti. Ez ez duen bine gertatu guzeko sortzitan lanean zuazte, txok polo do. Eta, kaixo, ez ego duzu ez ego. Ez ez hau ez zen motu da, jok pozik edo dut. Ez da, pozik. Agudo hitz egiten dut. Eta bak izo ez gartik hitz egiten duten agudo. Tono normalean hitz egin da, ez daukatelako gaitasunik nahi duten ura adierazteko. Nigaina zor, eta bazke, errexo da, agudu dut egiten, nigaina zor orte baino. Poz adierazi behar behar zu, aita zazia zu, toto batuetan. Eugenio txiste kontalaria zaudutuko duzu dut batzu. Hare, toko zaten dut, eta peina itzein gu Euskadi gazteak duet horiek. Ez que txiste bat inberda zu, eta txiste bat diteko pentsatu inberda. Eta agudu dut egiten dugu behar izan daiko, eta kaxo, nore, izango, zerretu, agazerretu, agazerretu, Ez du gertatzen goizeko sortzitan lanean, zuazten ean hori entzun da esatea, jote, zati dut dago, egin guztua. Eta bai, eta referentziak hori batetik. Eta gertatzen guztut, agudotasun horrek asko izkutatzen dula, Asko izkutatzen dulako asko erakusten. Eta gero, referentzi kulturalak, da, bueno. Ez da gert, mundua interpretatzea, pentsatuz, Donostiko bulebarrak unibertsalago bat dela. Atangoko aia baino, okerra da. Munduaren ikuspegitik Donostiko bulebarra eta atangoko aia gauza igual zuten. Ba, eta gure edabideak eta bai, Euskadi gaztea, ez da, tresna bat eskuntan daukaguna, segurazki,
euskal produzioaren sarbiderako baino beste produzio itogarri batzu sarbiderako gehiago erabiltzen dena, ba, bueno, lehen da egitea konpondu behar ditzake, akaso. Eta bestelako akaso egitea. Hortan, adibidez euskaldunok, eta artean ez, edo kulturan ez, edo kultura beti da oso norbanakoaren edo taldetxoen produktua. Baina edabide nazionaletan adibidez, erabakin beharko den zentralistak ean, edo lokalistak, mira. Nero, ikiak, berria izango da, egunkari bat, bakarra, hildakoetatik bizi ez dena. Hortan, egin zik ezek pistola gura. Ikein horrez da hiltzen euskeraz. Langileen pide eta bai. Ikein horrez da hiltzen euskeraz, bale. Orduan, ezin du gure erabide nazionalak hortik hortik kompetitu. Bueno, orduan, jake beste egunkariak Gipuzkoan gehien saltzen dena, Bizkaia gehien saltzen dena, eta hauek edizio lokaletatik daukaten arrakastaren zati handi bat, guk ere egingo ditugu gure edizio lokalak. Eta, baina, ongi dago. Baina, etorkizunerako erabaki beharko du zentralista gehan edo lokalista gehan. Eta Euskal Herrian zentralista izatea japa da nahiko lokalista izatea. Ez dakit ulertzen dira zuen. Urola kostako hitza entelekia bat da. Eta zer urola kostakoa sentitzen zatea da. Apen bat dago hemen urola kostakoa sentitzen da. Ez da hori urola kostakoa sentitzen denik, bata zuzai jarra bestia da, eta jarra bestia da, behizamakoa bestia da, zauztara. Horren, hoe, gure erabide nazionalek aurre egin behar baldin gote, erabakertu edo zentralista gehan, edo lokalista gehan. Eta lokalista hondi badea gutxinez egiten, ezan. Eta hori beti kontatzen dugu baina. Behin bagiloa zen, Bilborako txez eta Jon Laia Tabiok eta zen egun Baiarako bi bertsolari zertatu dira finaldeako. Zagozta bat ditzen gura bat inporta Beizamako futbolin txapelketaren emaitzen eta matximentako ez da uzko zuzua. Erabak inbertu dut, lokalista gehan o lokalista. Eta lokalismoaren jakortasunarekin, nire ustez, buskatu. Euskera batua estandarrak badu tomate frito horrando usaino. Gara, beti berdina da. Horreatik da estandarrak. Horreatik edabide hori erabiltzen dute. Bale, baina horren kontrakoa ez da lokalkeriaren txikitasunetik jatortasuna nortzi. Ingo jauta, nauguerta. Bai, haitzu ez dut egin ezten ez da. Nik euskeraz, bai. Zabere, errik hartu bat izan behar izatea izan behar egin behar da, edo... Bai, bai. Baina bazalatu bat behar egin behar ikasi guztietan badauz? Ez da egin badauen, baina... Esatzen duela da, kompetitzen hasita ez deula irabaziko besteen eskema mentaletatik. Eta gainera, eskema mentaloiek ez badira egiazkoak, orduin jara. Ino sentitzen da urola kostako hamen. Akaso, zauztarren problema akabo, eh? Baiz ez ze problema, ez da? Baiz ez ze problema? Zalauzak etagik. Gia, ibairik, ibai arroarik ez daukaten itxasartzeko herri bakarrak. Orduan, egitea da, igual lokalismoen aurrean askoz ere kiskilosoagoa garela, ez da?
bat bidazo aldeko izan daite bidazo iristen da. Beste oiartzun aldeko ere bai, oiartzun iristen da lezua. Besteak urumeak ekartzen du Hernanitik, Donosti, horiak arrakatzen du bestia. Baina du horiatik urola antezza bestak aurre upezen. Baina ez ez zeri, zeri egin ez, ez erabakitzen dut, zentralista gehan, eta Euskal Herrian zentralista izatea da oso kilometro karratu gutxi eta oso biztanleri txikia arraztasunetik arrapatzea, edo kalkulatzen dut lokalismoetan dagoela diversitate horretan dagoela eten bidea, eta ni hene zaur. Nik pentsatzen duen barriz ere hitza lokala da, baineretakua. Gehio, baina behar duen batzik. Gehio ziela, ba, horko berriak gehio esatzen zielako, eta orduan horrek irakar ikusula jendea baita euskara ezkeri irakaritzea eta bai. Horixe da filosofia, eta ongi dago. Eta ongi dago, horixe da filosofia eta ongi dago. Baina... Sortzen du... atomizazio bat Euskal Herriko arraztasunak ez dakit, jasan dezake. Gaino egin Euskal Herriko erdaldun, erande erdaldunetan. Hor bat agorra eta segin dela interruzio dintzea, eskolan egin den bezala, maila bat handeintzat egin dako ditzatekela, eta lehon batzun bintzat akuna senako ditzatekela, ja. Eta egin berdintxu, izan dut, eta bita, erkatu ezun lan duan dira. Zan dut, hor, horretan arruzetan, utzi da, nori batean, ba, euren esku. Eta horren eskutan, eta horren esku, eta horren esku, eta horren esku, eta horren esku, hain entzitek, segurik dira galogun, bueno, apantatzea adibidez, eta eskolarekin egin zen bezala, nazik pandeletak egiten. Egon ditan amal urtean nuen ikusi nahi dut berezera, ez? Eta hau berrozak zelatzuk, komunikabietan, esaten egin, azik sektoren batokera egin dut, dik, elkarrez eta hori egin zen gian, euskal nuen bat, eta behin euskaraz emateko, bere karteka, azpititu berdu. Zerpun badaka, hori eta manutu pasatzen, adibidez, hori bezala irratiko esateri zerret, dago, deretatik da, euskaraz entzutea, radio euskalin, edo telegi. Hori bezala, beste, zera guztietan, komunikabide, usen dut, balokatela. Ardura, politiko, esatzen dut, eta eskatu dut, gero bastoi, zaileko egia esan dut, ez ezin ezkoa ez da, baina zaileko egia, bueno, balin da, gobernu batek, erabakiz ez badu, nostra, interrenitiko dut, ez era. Baina, pentsatu ezan, ze erabaki zaila zen eskola den zerbite, oza, jarri posizio horretan, eta zegoen gizarteaz egon da, ze erabaki zaila eta ze apostu gizarte oso batek, euskera zetekin, izate batek, denak
ausartar batzuk, behintzat, egiteko momentu egiten zen, eta zuke egin dizun zertatik horretan, eta izan denean, ez dugu, zuke esan esan bezala, izan denean, da, familia, nire hori garratu personalea. Baina, zer publikoko kontuetan? Baina, zer publikoko kontuetan ere, no, enpresa privatuak daude momentutik, baditu, erresistentzia auditiak egiteko dituzula, eta orduan, politikoki oso argi uki beharko duzu, inkluso botoa eta poderea galtzea inoko arriskua hartu beharko duzu. Eta hori ez dakit handia bat dut preste egiteko. Ez ez, oztu osagin zen ze kontra, instituzionalki ere, ikastetxeek eredu desberdinean dauzkatela eskura, eta eredu duen mailak eta hori bultzatzeko. Hori bultzen egia da. Ez dakit gaur egun balio duten ereduek edo ez. Baina, bueno, oroak sekulako pauso eman zela garbi dago. Enpresekin zailago da. Guai, egia da, minimoak baietz, minimoak. Hore, etiketakea edo paisaia linguistikoa gutxienez, elebiduna izatea, iruditzen zait, legezkoa. Baina, claro, lantegiko norbanakoaren hizkuntza zein den, hori inzidentzi politiko baino gauza gehiago ere behar dira. Ala de
hizkuntz komunitatearen indartzea eta independentzia balizko aterako pausuak paraleloak umerko dut, bestela ez daukazen zu ikaragarririk euskalduna ez ditzaken Euskal Herri independentu baten niretzat. Hauz, tostala gazea, amungo gazan, eta zentzea euskal gara. Hau da. Eta behar mentzera gaude harrapatuak. Baina, bueno, harrapatu egote horren barruan politika batzuk edo besteak egin egitezke ez da. Ba bai, eta zein epentsatu behar zuten, PPE azalduko zala ETB bi kendu eta ETB bat bakarrik mantentzearen alde. Hala, PNV-ren garaietan, beste parantzik txiki bat egin ziguten, da ino horrez gehiago gogoratzen. Hasieran ze telebista zegoen, publikoa, gureak, bueno, gureak. Zeintzen, nola izena zuen? Guain daukagun telebista honen nola izena zuen hasieran? Lago eta hiruan, sortu zen ero. Bueno, bai, Tele Norte, baina hori ez baino lazen. Gero, autonomia en ondorez sortutako telebista nola izena zuen? ETV, ez da? Eta, gero sortu zen, zer? Gero sortu zen, ETV. Eta, ETV eta ETV izenakin urte batzuk pasazi duzten. Bi hiru urte. Ez zate gogoratzen. ETV eta ETV izienean, nagusitasunak garbi zegoen, zeinena zen. ETV-rena. Bai, bai, garbi dago eta bera da, nagusi. Eta ez dakit ze egunetan eta inorrez ginen konturatu du. ETV, honi, ETV bat deitzen asistitzaien gero. Eta hor da, garbi eta sorrezkoa ziren. Eta horako truko desente pasatitu du. Doarka. Baina, asiren hona zen, asiren ETV bakarrizan. Gero, ETV eta ETV-bi, eta ara ere ETV zen sustantzia da, klaro. Eta gero, gauetik duizera ETV bat eta ETV-bi, eia bian pareko, ez? Dori, gaur uste diaria, ez egin seguro, baina, ETV-biak lehenengoa baina hiru aldiz gehiago igual, hiru garrapatu duela, eta informatikoa bentzat, zehaztasun, asko zer dintuende gehiago keina. Baina, haipintziak, lehen esan denak, momentu nizti azaldu da, baina politikakien komunikabideak ez dago alazte ikusiko, zaila da eragiten edo, esan behar nean politikaki, euskarari buruz komunikabideetan. Hizkuntz politikak erazten komunikabideetan, bueno, publikoetan, bai, baina privatuetan. Politikak, solo, ikustu dira, zera, adibidez, ba, esate guan da, eta komunikabide nazional, bakarra euskara guztienik, oaziak beste berriak, beha, jendeik sortua, eta instituzio da mundu gabe, beste aino bestien ikusten nazionalita. Nik uste diak, komunikabideak Euskal Herriko osokoak lirakenak, besteak ere duda Euskal Herrikin, Euskal Herratia eta Euskal Telebista ere, Naparra bat eparan da begira, nik egin ikustu diat politikoki oinarrizkoetako bitzakela lege bat zu. Zer, politika euskara salbatzeko, nik zilat zilarri egin, jo? Eta hori ikusatu zuena, independentzini gabe, oso zain ikustu dianik, legeak abestuko ez dituenik, komunikabide nazional batzuen bitzatuko ez dituenik eta gabe, euskal komunitatea burua jasotzea, vale, adepea bai gaudu. Agos, baina gauza. Agos, baina gauza bat azpimarratu nahi dike. Eta da, lehen esan dudanean, izkuntzaz kanpoko faktoreak hartu behar dira kontuan, eta izkuntzaren baitakoak ere bai. Izkuntzaz kanpoko faktoreetatik bakarrik ari esaten inzidentzia erraxa dela. Izkuntzaren baitakoek, zer euskera egin behar du dute behar? Oengoa? Horaiko euskera hau egin behar du, txarra da, ona da. Euskara hau entzun da, liuratuko den euskaraz dakiena euskaraz egitera, euskaraz ez dakiena ikastera.
Osea, hizkuntzaren kanpoko faktoretan ados nago, baina baitakoetan inzidentzia oso zaila. Zaila. Estandar bat behar dugu, baina behar dugu alde bat aldi berean hizkuntza seduktore bat. Eta seduktoretasuna eta estandartasuna ez dut egin kontrakarria dut. Bakarra ez dut egin, eh? Ez nago esaten horrekin salbatuko nahi. Ja, ja, ja. Ez ez. Bia, eta bia ditu hain importantea. Hori ere, baina hori ere bai. Kanpoko bat, gaur itxota bai, eta zapatuta edo, baita egin gabila den ere, erderako eta gaina, da nor zeukea, honik zeiat, konplejo bat, gaur betzen nian periodik baina ari dut txan izan zintzen hori ratutzuna, komunikabide euskaldunak guk sortu izki, gaur egin bat, adibidezea, berria. Eta gaur mantentzezki hau, kontribuzio patuz deniak beste izkuntza guztien. Baina, konplejoa zeuke hau, euskara zabatzeko sekula bendiru hartzen nahi da Eusko Jaurlaritzak. Esaten zidea. Osea, euskara, dirua hartzen dara kantitatea, euskara bultzatzeko, sartu zigutek, iaia danoen promotitzeko. Eta gu batzen dut dole, eta benetik gane, osea. Gu batzen dugu, publikoki, zergatan, bultzatu nahi ez dugu zeba, eta gero, portzatzeko, eta gu batzen dugu, eta hori hori. Ba, subentzio gine euskara gine ikutzatzen dugu eta saria gine banatzen dira eta gaietik asartzen zigute. Osea, mentalide guztia zer gehu, ba, zapatu dira. Bai, bai, alok horrekin. Bai, baina, bueno, zai, hemen bildu gehano ez dugu uste mentalidade hori izango dugu nik behin hori entzate. Kompleku mentalidade hori edo ez dugu uste. Bestelako ikuspegi bat izango dugu. Uste dula hemen bildu garenok ere badaukaula konpleku... Diga, hori zen zahautza jungal medikoaren bera. Barruti eta ziren apelidu. Tutik ez ziren euskeraz. Medizina interna, ez da? Barruti eta bat. Ez zekien euskeraz, ez? Normala, ez zekien euskeraz, eta espezialista bat duan, eta nik bai zin duena, eta ez nik egin behar. Baina zin duena, normala izan duen, eta txastan duzti gauden, autonoma ekin, eta euskeraz ez zin da inposatu. Euskera libre behar di, arne inposatu itziak. Baina, baina ez da inposatu. Ez egin esan. Lehen esan du politikoki zein ziren ziruki dezakeen, hemengo erkidegoko gobernu batek edo balizko gobernu lehenengo independiente batek. Jode, ba, ez da gehiago, orain gotik hasita, Osakidetzan euskara benetan exigitu, Ertzantzan goiza bera. Bai, egunkari diru eman, Euskal Telebistan digarrenako diru agutxien ez Euskal Duna eman, Euskal Herri osoko lege batzuk zabaltzen zaiatu, oso importantea, Euskal politika kultura batu emateko ere, ez da, asko industriak, bai, oen, barrungoa, noski, Euskal Herriko barrungo baitekoa, zierro dos. Bai, ez que barrungoaren, barrunkoaren, euskarren baitako faktoren xabut sentitze ez deur bitartean oso zaila da hizkuntza hori ikasi eta erabili behar duela inorri sinista gaztea. Gure hizkuntza baldin bada plastikozkoa eta gainera behar ezpada hori da inorri ez duela erabiliko. Behar baldin bada eta balio, balio da egu, ordo dira egiteko da. Eta balio izateko, eduki behar ditu matiz asko gaur egunean transmititzen ez dira.